osiak konugal, osiak iotzuk, kirek ze oka hinehel, aten hep, ir aeka, edorta, Marta, ate jeuz ere nuak, arok, nera estrote. Arrezal, pabnotrep, Lore Agirre, ate, Carmelo, aiestaka, aetok. Rexelim. Bueno, nik batez ere esperientzia bat kontatzera nator, nire hitzaldia edo nire berbaldia ez da izango hain ez dut esango teorikua, ez da, baina azkenian kontaketa bat egitera nator. Bakizue, ekainean arte proiektu bat jarri nun martzan, eta hilabetez Bilbon euskaraz bizi. Transitoak, emanion izenak, eta transitoak antzikaragarria du bidelari baten, edo bidelagun baten esperientziaekin. Bai? Ze hirian burututakoa da, eta gertatzen den lehendabiziko gauza da, hiri aldatzen dela. Hiria ez da kontzeptu estatiko bat. Bai? Hiria ulertzen da subjetibitatetik. Hiria geuk eratzen dugu, egia da, kontestu sozial batean ematen dela, eta kontestu horretan gertatzen den guztiak eragiten du, baina azkenian subjetibitate batetik. Eta hori gertatzen zaio azken batean bidelariari, euskara ikasten hasten denari, hiria aldatzen zaio. Hiria igual abegikorrago bihurtzen zaio, hiri horretan, ez dakitz, errotonda pilo jarri izan balituzte bezala. Baina gertadakioke hiria oldarkorrago bihurtzea, batean, irten da erosotasun batetik, eta erosotasun hori izan hezkuntza hegemonikoaren hirian dana zitzaiola aldeko hain zuzen ere hizkuntza hartan bizizalako, baina oain transito bat egin du. Eta behar bada oztopoak topatuko ditu. Oztopoak topatzeak ez du esan nahi batean bizitza negatiboa aurkituko duenik, ez da? Baina, hori ere bada, eta denok dakigu. Eta nik uste, nire esperientzia, neurri batean, hortik ere baduela. Orduan, nik deitu nion transituak, eta asko gustatzen zait trans erroa, dana, transgenero, transexualitatea, translinguismoa, eta hor erroan latinez bi adiera daude, bata da zehar, alegia zeharkatu, nonora joateko, haratago joateko, gure kasuan, hain zuzen ere egoera minorizatu batean gaudenok haratago joan nahi dugu, eta gero beste alde batetik bestaldean matizatu beharko da, gero ateako da, eta bestaldean asko daude. Transitoak bilingual, bailingual, ideia zen alde batetik hizkuntza bitan, euskeraz bizizan nintzen, baina ingelesa ere sartu nahi nuen, gero komentatuko dut arrazoia. Nagusiki Bilbon, zergatik neriria dalako, hemen azken 40 urtean oso prozesu normaltzeari begira, oso prozesu interesantea gertatu da, beste hiri eta toki askotan ere, ez da, Barakaldo, Sestao, Gasteiz, Iruña, toki askotan, baina, ni hemen bizi naiz azken batean, eta gero beste alde batetik, fonetikoki bilingual, alegia, nik nahi nuen oso modu positibo batean burutu, hau etzen protesta bat, edo etzen, ez dakit, nintzen lubakietara sartzen, orduan modu provokatu nahi nuen, eta zirikatzailea. Abia puntuan, bazegoen asmo artistiko bat, nik arte ekintza bat egin nahi nuen, eta hau oso eztabaidagarri izan liteke, baina alde batetik bazeuden gogoetagai batzuk, eta horien artean ez zegoen motivazioa, baina bai, ez dakit, identidadea, espazio simbolikoa, bizibilitateak, gauza asko.
Eta gero beste alde batetik ikusten nuen, artekintza bat izateko praxi bat behar zula, bestela gogoeta horiek soziologia mailan edo filosofia mailan gera zitezkela, eta bueno, pues, iruditu zitzaidan, egok izan zitekela bizitze hori, bai? Afasiaren ideia ere gustatzen zitzaidan, bueno, ideien planoan, alegia, afasia da hizkuntza galtzea, bai, afasia mota asko daude, baina, bueno, kasu honetan, hizkuntza galtzea, orduan, galtzea interesatzen zitzaidan, alde batetik, bueno, largometraje bat idazteko, bueno, baina hori da kontu bet, baina gero, hizkuntz galtze guztietan, azkenian, afasiak gertatzen dira, ez da, eta nik beti kontatzen dut, hori oso ondo adirazizula Arturo Kampionek, El último tamborilero de Raondo ipuinean, oso ipuin laburra da, eta aukera baldin badakazute, nik esango nizuek irakurtzeko, non kontatzen den esperientzia bat, gizon bat, gazterik mutiko bat, alde egiten du Argentinara, horre 19. mendean, besteak beste ez du karlistadan parte hartu nahi, eta bere herrira bueltatzen danean, 50 urte joan ostian, bizi izan da ederto baten Argentinan, beti Euskaldunen artean, eta bueltatzen da bere herri Euskaldunera, Nafarroan, eta ikusten du inork ez dakile euskeraz, inork ez ditula bere kantak ezagutzen, eta okerrago, barre egiten diote, eta esaten diote, ez, Euskaldunak dira mendikoak, menditarrak, alegia, galtze bat, orduan oso sonda saltzen du, eta hori da, geure Euskal Herri honetan toki askotan gertatu zen, ez da, eta orduan hori nibe azaldu nahi nuen. Hizkuntzarena gero aipatuko dut, ze berez ekintzak ez zuen zehazki edo ertziki loturarik hizkuntzarekin, baina, bueno, bai, eta gero zaurigarritasuna be komentatu nahi dut, alegia, ni plazaratzen naiz, eta ez dakizen olako jartzuna jasoko dudan, alegia, nibe euskalgintzako partea naiz, aritu naiz, eta aritzen naiz, baina errespetu ikaragarria diot, egunez egun lanean dabilen ari, ez da? Eta baliteke jendea esatea friki bat izateaz gain, zurea errespeto falta ikaragarria da, ez da? Orduan, hori izi arrozazeko sondo azaltzen du Beltzuria liburuan, ez da? Zaurigarritasuna, amiltze bat, ez da? Amiltze bat ematen da, eta orduan ni zaurigarri gelditzen naz, baina, bueno, zorionez, etzen gaizki atera. Parkatu, ez nahi zonekin trebea. Eta hazi aurretik bere bai, jarrera radikala, bai? Amaitutakoan, elkarrizketa bat egin zioten presaldizkarian Juan Maria Burto alkateari. Eta nik ez dakit, galdetu zioten performanceaz, ze justo kointzitu zen, eta nik ez dakit honen berri sakanala ez. Baina erantzunean, esaten du, hitzezitz, bueno, lan handia daukagu oraindik euskara normalizatzeko, baina muturreko joerak eta hizkuntzen arteko talkak saiestu behar ditugu. Euskararen inguruko kontsentsu sozialari eutsi nahi badiogu. Beaz, muturreko joera, eta ados egon naiteke, baina muturreko joera, eta gero esan du, jarrera radikala. Eta horretaz kontuatu nintzen, hasi aurretik, ze lagun batzuei esan nien, familiako gehi adibidez ez nien ezer esan, baina lagun batzuei bai. Eta adibidez lagun batek esan zian, hau erdalduna, eta esan zian, joder, pues es que yo no sé euskera ni inglés, así que yo no bajo en un mes. Beaz, hor ja, kontuatu nintzen, digo, hostias. Eta beste lagun bati bezan nion euskalduna, eta egunero deitzen zian, hasi horrez, igual 10 egun, edo 15 egun lehenago komentatu nion, digo, hau, eta hau, egin gut, eta honek deitzen zian, eta ze, egunero, dice, jo, mesedez, ez ezazu alakorik egin. Eta, gau, ja, nire beha gobiatzen hasi nintzen, ez da? Beaz, hor galdera, koño, nik euskeaz bizi nahi dut, hain komplikatua aldau, eta neure buruari galdera batzuk egin izkion. Erdalduna definizioz, eta ari naiz erabileraz, lehen aipatu da, Urrutiak aipatu du, jakiteak prestigio handiagoa duela erabilerak baino. Eta ni erabileraz ari nintzen.
erdalduna definizio segun osokoa bada, beharrote du euskaldunak ere pareko egoera hizkuntz tipologiari usteko. Erdalduna egun osokoa bada, zer da euskalduna? Definizioan euskaldunak egun osoz ere behar badu, zer izan naiz orain arte. Eta guztietan galderarik importantenak. Orain arte euskalduna izan ez banaiz, nolakoak dire euskaldunak? Zein da euskaldun baten egunerokoa? Nola bizi da? Nola hartuko ote dute bilbotarrek? Eragaitza ala azki erraza da euskaldunaren bizimodua. Eta orduan plazaratu nintzen. Jaitxo bat egin genuen, Lorea etorri zen, nik uste nuen kriston egun polita izango zala, baina, bueno, euria barra zuen, someran egin genuen festa, eta 10 DJak jarri zuen Alaskaren a quien le importa, lo que yo haga, eta plazatu ginen. Eta hor, ja, hazi orduko zer gertatzen da? Talka, eta hori da bidelariari gertatzen zaiona. Gertatzen da, bidelariak agian ez du modu konstiente batean prozesatzen, ez da, baina ni ari nintzen. Eta orduan, bapatean, murgildu nintzen, ja, amaitu zen festa eta kuadriako lagun guztikin, gauzak itzuli behar genitxun zazpikatu gaztetzea, Jaima Herrikora eta beste, eta bueno, de aquella manera, nire euskeraz bakarrik, eta orduan, nirekin euskeraz, kasik ez dakitelako, inoiz egin ez duten horiek ere, saiatzen ziren, orduan hor talka bat ematen da, hori objektiboa da, eta ez da berez txarra. Eta gero beste alde batetik, berehala, harridura. Ez ezagunekin harridura ematen da. Ohituta gauz lehen hitza euskeraz egiten. Baina bigarrena, erdalduna ohituta dago lehen hitza euskeraz entzuten. Sartzen da Carmelo taberna batera eta guk euskeraz egiten dugu. Ziurrenik hemen gauden guztiok lehen hitza euskeraz egiten dugu. Eta tabernari erdalduna, bai, entzuten, bale. Eta bigarrena nola egiten dugu? Pues ez dakit, batzutan igual euskeraz, edo ez, beti ez da. Baina erdaldunak badaki, modu inkonstiente batean, edo suposatzen du, ez du zer espero, badaki, bigarren hitz hori, edo hirugarrena guk euskeraz emango, erdaraz emango, gazteleraz emango dugula. Orduan, harridura sortzen da, bai? Eta hor, adibidez, bigarren egunean, oso anekdota divertigarria gertatu zitzaidan. Dakate nik bigarren eskuman bizi naiz, eta hirugarren eskuman bizi da gizon bat oso sarra, itxua dana, gorra dana, bueno, itxua edo kasik itxua, eta gorra dana, eta lantzean, itokinak sortarazte dizkigu. Pues igual 15 urtean, 8-9 aldiz bai. Ze kanila usten du zabalik, ez da konturatzen, eta orduan, etxean bazauz, konturatzen za, pla, eta ion nintzen gora, eta okaba dira. Joaquin! Eta jazabalduzun atea, egoten da andra batekin, zaintzen duna andra batekin, eta jo nintzen komunera, ez errezan barik, edo, buen die, Joaquin, kani eutxi duzu zabalik, euskeaz, ez zuen ez errezan, ez da? Nik uste flipatu zuten, ez da, harridura. Handik 10 minutura, bajatu zen zaintzen duen Andrea. Eta esan zidan, lo siento, buen die, ez un poco lo siento, eta nik hitz egin nion euskeraz. Eta oso harrituta gelditu zen, eta io zen. Eta handik ordor dira bajatu zen berriro. Eta, bueno, sentimos, lo arreglamos con el seguro, eta nik berriro hitz egin nion euskeraz. Gainera, enekien hori gertatuko zela, baina ja, ari nintzen nire paperean sartzen, ez da? Eta ja, flipatu zuen, agian lehendabizikoan pentsatu zuen azerrenengoela, eta horregatik hitziten niola euskeraz. Baina bigarrenean ja ez. Eta ni gainera, bai, lasai, seguruan, beste tonu batekin, esaten nion, bai. Orduan, harridura hori. Harridura geure buruarekin bebai. Ze momentu batean, kontuatzen gara, geu, hizkuntza subalternoan ari garenok, egoera kontrolatzen ari garela. Gisa joagu, horrek ez dite niri ezer ematen. Baina nolabait, hor dago, lehen Carmelo aipatu du ideia bat, eta da estres linguistiko hori gainditu beharra daola, eta ni hor konturatu nintzen, ja, agian, enen bilela paperean, gustorari nintzela euskeraz.
nire jarrera berriarekin, eta gian ja, irten ari nintzen performantzetik. Eta gustura ari nintzela, emakume horri lasai azaltzen euskeraz. Bueno, nik ez dut beti horrela jokatuko, baina hori. Harridura neure buruarekin. Nik askotan aipatu dut performantzean hitza ematea eta hitza ukatzea. Normalean, erdaldunak, egoera horretan, pentsatzen du gaztelera ukatzen ari dizarela. Zergatik, ohituta gaudelako erdarazko hitza ematen, bigarrena, hirugarrena, gitzienez. Bai? Baina zu, kasu horretan, euskera ematen ari zara. Nik hori ikasi nuen Amets Arzaiuzekin. Atletikek gonbidatu zuen futbol eta letrak jardunaldietara, eta egon zen, David Trueba zinegilea, Kokemaia musikariarekin, eta Zuhaitz Gurrutxaga aktorearekin. Eta Zuhaitzek euskeaz, da euskeaz bakarrekin zuen. Hasieran ez zegoen kaskorik, eta jende asko altzatu behar izan zuen, kaskoak hartzeko. Ziurrenik, denok pentsatu genuen, hasieran, Ametsek ere gaztelea zein gozula, kontuan hartuta David Trueba eta Kokemaia zeudela. Zuhaitz Gurrutxaga, gelditu zen pixkat, hostias! Eta batzutan euskera zeiten zuen, eta beste batzutan erdaraz, ez da? Eta ikaragarri izan zen, adibidez, David Truebaren eta Amets Arzaiuzen sortu zen kimika ona, ez da? Davidek normaltzat hartu zuen, behar bada guk ez hain normaltzat hartzen dugun jarrera bat, ez da? Eta hori kasi nuenik, ondo, zer dan euskera ematea modu positibo batean. Eta adibidez, nik ere beste anekdota bat, etxepean, Ikatzborda taberna horrean, dago toki bat, ni askotan sartzen naiz, eta hor dago Neufal da marokiar bat, harreman ona dut behaekin, baina ni beti sartzen nintzen, salam, ¿qué tal estás? Ponme un kebab, esto lo otro, siempre, no? Eta performantzea zita, eta ark batzuen horren berri, sartu nintzen egun batean, karo, nik euskeaz, baina beha zizitzeidan euskeraz. Gitsi daki, zehozer ikasita iturribideko epan, baina, klaro, nik Morokoko aurpegi hori ikusita nik beti egiten nion erdaraz, ez da? Alegia, nienaz euskaldun eredugarria zentsu horretan, ez da? Enen bilen eragin positibo bat sortzen, bai? Eta, orduan, horbe, harritu norbere buruarekin eta ikasi zein dan, esango dut, jarrera egokia. Literatura pixka bat, Neufal hau, Morokierra da, Kenitra da bere herria, eta Kenitra esan nahi du zubia, kasualitate bat da, ez da? Orduan, lehen aipatu dut, transitoak horren atzian dagoela, edo zegoela, zubia zeharkatzeko asmo bat, bai? Eta orduan, Neufalekin adibidez, eta beste askorekin, eta gero komentatuko dut, zubia elkarren gana zeharkatu genuen. Zubia zeharkatzen da elkarren gana. Nien nago Neufalen gainean, edo Neufal ez dago nire azpian hizkuntz kontuetan. Odan, eman genuen oso pausu politz bat, eta gaur egun gure harremana egiten da euskeraz eta erderaz. Eta, bueno, ja, hasiko naz pixka bat motivazioakin, beste hitz batzuekin esan da. Neufalek eta biok, elkarri eragin genion. Eta hori da niretzat hitz klabea. Motivazioa baino gehiago, ze motivazioa, igual, soziologoen hitza izan daiteke, bueno, ni soziologanaz, baina inoiz ez na soziologo moduan aritu. Niretzat hitz gordinegia da. Abstrakto egia da, bai? Baina eragina ez. Orduan, guk elkarri eragin genion. Hitza da eragitea, eragina. Motivazio ororen gainetik eragite bat dago. Eta nik performance honetan ikusi dut
eta ez bakarri performanceagatik, baizik eta performancean garatutako jarrera batzuei esker, eragin asko sortzen dituela. Lehendabiziko izan zen, berrian elkarrizketa bat egin ziaten, nik aldez aurretik nekien zenolako norainoko eragina sortuko zuen, eta gero ja zenolako eragina, hori da beste kontu bat, baina norainoko eragina sortuko zuen. Baina berrian egin ziaten elkarrizketa, eta egun batean Facebooken konpartitu zen 6 aldiz, eta Twitterren 350 aldiz, hori astakeria bat da. Orduan, kontuatu nintzen, eragina bat zegoela, bai? Orduan, zenolako eragina. Orduan, niri, eta zuei, eta zuek zarete mintzalagunetako kideak eta Euskal Elkarteetako kideak, zenolako eraginak interesatzen zaizkizu ez zaizkigu. Alde batetik, eragin kontzienteak, alegia planifikatu daitezken eraginak, hoi Karmelok oso ondo, nik Karmeloen liburu irakurritakat, eta, bueno, helburuak, bai, smart helburu horiek, bai, nori eragin, zertan eragin, nola eragin, norainoko eragin, bai? Eta beste alde batetik, eragin positiboak. Lehengo gunien mendimartza bat egin nuen, eta mendimartzaren ostien ezagun batek, proposamen bat egin zian, eta proposamena zan, egin behar dugu kolektibo bat, eta ez dakizer, eta urtebeteko hizkuntz greba. Eta, hostias, honek ez du ulertu ni nondik nora, edo nondik ibili nahi nuen, ez da? Greba hitza eta motivazioa, edo eragiteak, ez doaz, ez dira bidelagunak, ez doaz elkarrekin, ez da? Orduan, bai, geldituko gara egunen baten, ez da? Edo nik lehen aipatu dut, bazeola beste abia puntu hartan, nik banuen ideia bat, ideia agian peregrinoa, baina, bueno, hain jakin dut, abenduaren 3 honetan, datorren honetan, ekintza batzuk egingo direla, eta Euskara Etxezko bizitze batzuk jarriko direla martzan. Nik banuen ideia bat, eta ideia hori izan, niretzat positiboa, agian zuek esango zue, frikikeri hutsa dela, eta ez dela positiboa. Eta hori izan, Euskararen eguna, bizitzea ospatzea beste modu baten, ez da? Hurbiltzea gehiago alde batetik martxoaren 8, alegia, politikoagoa izatea, zen iruditzen zait oso folklorikoa dela, eta ez zai gustatzen, baina aldi berean ere ez izatea erreibindikazio hutsezko egun bat, eta nik, bueno, ideia bat banuen, eta ideia hori izan, binak alkartzea euskaldun bat eta erdaldun bat. Erdaldun bat ez bidelari bat, ez da erdalduna, benetako erdaldun bat, nire ama izan liteke, bai? Eta egun batez bizitzea euskara hutsean, eta gu geuk ikusiko genuen zer den hori hirian egun batez bizitzea, eta erdaldunak ere batetik euskarazko klase bat emango geniton, oso modu positibo batean erdaldun horri, baina aldez aurretik ondo hitzartuta, ondo aukeratuta zein erdaldun, predisposizio batekin, eta erdaldunak ere ikusiko zuen, bueno, euskaraz bizitzea zer den, ez da? Pixka bat, eta gero nolabait horretaz jardun. Bueno, hori ere bazegoen nire performance hori baino leno. Beraz, pixka bat hori labur bilduz, nori eragin, hori oso importantea da, ikusi behar dugu beti, detektatu behar ditugu predisposizio batzuk. Nik uste, eta hori zuzeuko horretaz aritzen zara liburuan, eta ni oso interesgarria iritu zaitez da. Pixka bat, ezin dugu pentsatu, bueno, jende guztia euskaldungo dugu, eta ez. Pentsatu behar dugu, alde batetik, mintzalagunetan daudenak, edo euskaltegietara hurbiltzen dizenek, horiek badauzkate motivazio batzuk direna. Eta, orduan, horiek dira
gure targetak, gure helburuak, ez da? Bakoitza ezberdina da, bakoitza motivazio ezberdin bat, orduan pixka bat, jakina, horri erreparatu. Gero, noraino, bai? Noraino, bakoitzak bere motivazioak dituenez, pues hori da, batzuk urrutiago, aiatu nahi dira, beste batzuk ezain urruti, hori bebai kontuan hartu. Eta gero ja, pues bueno, nola egin hori, bai? Hori estrategia batzuk bilatu horretarako. Nik adibidez, neure buruari esan aldi jot, euskeaz bizi nahi dut, eta elefante baten moduan ibiliko naz, eta talkak sortuko ditut, baina neu jasango ditut, eta besteak ere jasango dituzte. Hori egokia da? Pues horrela esan da ez da egokia. Horrela esan da ez da egokia, ez da? Beti ere, euskarazko bizitze horrek kontuan hartu behar du eraginak beti direla elkarrekikuak. Bai? Eta orduan, horrek, ez du ezan nahi, orain arteko jarrera, nerea, adibidez, jarrera epelari eutxi behar dudanik. Beti urrutiago joan daiteke, baina beti ere kontuan hartuta baditugula interlokutore batzuk. Nere performantzeak eragin positibo asko sortu zituen, negatiboak ere sortuko zituen, eta gainera nik ere talka negatiboak izan dituen, batzuk oso gitxi, eta bai, ziurrenik, hoiek ez nituzke berriro errepikatuko, baina positibo asko, positiboena da, kuadriako lagun bat, Luis, Peruarra bera, 6-7 urte daramatza hemen, esan zuen, hostias, hasiko nahi euskaraz ikasten. Eta hasi da orain, ez da? Hori netzat oso importante izan da, ikusten dut, bidelari bihurtzen ari zarela, oso motivatuta daola, geuk motivatu behar dugu, baina beha guain da, motivazio sortzailea bai. Lehen ezen, eta orain, motivazioak ere sortzen ditu. Hori netzat oso positibo izan da. Igual, motivazio hori dagokionez, kontuatu nintzen, nik esperientzia bat egin nahi nuen administrazioan. Baina neaz moa esan joatea bulegoz bulego funtzionario erdaldunaren bila. Ze hori, bakit, topatuko nula, baina hori da errazkeria bat. Errazkeria bat. Orduan, jarri nintzen harremanetan Bilboko udalaekin, eta eskatu nien baimena izateko egun batean Bilboko udaleko funtzionarioa. Uste nuen esango ziatela ezetz, baina esan ziaten baietz. Eta orduan, egun oso bat eman nuen Begoñak udaltegian. Lagun bat banuen, Fernando. Eta konplizitate batekin egin behar nuen bestela zaila. Orduan, nola egin genuen? Lehenik eta ben esan nion Fernandori. Fernando euskalduna da, handago gaina kartela administrazioa euskeraz, inork ikusten ez duena, hori segurua da, eta nik esan nion, zuk betiko moduan jardun. Jendea, egun on, eta jende gehienak erdaraz. Gu jakin gabe erdalduna zien, euskalduna zien. Eta gero neu jarri nintzen. Eta, karo, nik enekien gazteleaz. Eta orduan, jendea etortzen zen. Eta euskaldunekin, euskaldun asko erdaraz etortzen ziren. Zergatik? Ohitura gaitik, ohiturazko animalia gara, dana dalako gaitik. Baina, karo, nik euskeraz egitean, eurak gustora egiten zuten euskeraz. Eta inkluso gitxi zekiten horiek euskeraz egiten zuten, zen nik ez nien egiten gazteleaz, flipatu egiten zuten. Orduan, horrela eginda, alegia, ni naz administrazioko langile bat, eta egiten dut euskeraz, eta ez diot zertan egin hiritarrari erdaraz, hoizen jarrera, ikusten nuen, Fernandoren orduekin alderatuta euskararen erabilera ikaragarri erabiltzen zela, hori nahiko logikoa da. Erdaldunen jarrera, oroar oso
harrigarria izan zen, ze gehienak, pues, ikusten zuten eure burua, jo, pero no habláis euskera ninguno? Eta, hori batez ere jende adineku ez da, eta, okay, no vais hablar en euskera? Ez, eske guk euskera, eta gau, nik euskera zerantzuten nuen, ez guk euskera zeiten dugu hemen, baina lasai, lagunduko dizut, lasai, zuk ulertuko zu, pero eske no te entiendo, lasai. Eta bai gertatu zen batekin, eta hori netza bai polita izan zen, ikaragarri azaldatu zen, eta bere eskubideak aldarrikatu. Yo tengo derecho a que a mí se me hable en la administración en castellano. Eta zixen oiuka, eta ja, Fernando dardarka zegoen. Dice, porque sartuko dute erregistro bidez kexa bat. Eta, lasai Fernando, jode, daukagu baimena, ez da? Eta orduan, jo, jarri zen mutila gora-goraka, eta oso violento jarri zen, eta ni, karo, performantzaren amaieran zen. Eta orduan nila, lehen komentatu dudan hori, bigarren egunean, gertatu zen hori, subalternidadetik, ja, agintia izatea, ni, puta bat, disfrutatzen ari nintzen, eta pixka eta harra jotzen bebai, ez da? Baina gaina ikusita, beak guk askotan aldarrikatu dugun eskubide hori, administrazioa, herritarren zerbitzua da honez, elebiduna izan behar da, erabat, pues, claro, beha bat batean ikusten zuen bere burua baztertua, eta, bueno, ja zan genion, eta Fernando esan zion gazteleraz, bueno, no, que esto es una performance, que este chico solo habla en euskera durante un mes, eta beste, qué bueno, una performance, hostias, qué bueno, pensado que no hablabais euskera, bueno, baina, anekdota alde batera, bueno, pues konturatzen ari ginen, hostias, gure eraginak, eragin positibo ark motibatzen, eragin positibura motibatzen ari zela hiritarra euskeraz egiteko. Ez dakit nola nabilen denboraz? Amaituz? Bueno, esto es como Rosendo kantatzen zuen y tengo tantas cosas que decir. Baina, eba, zue, gero... Bai, bueno, saltatuko dute kanpoko... Hau, zati jarri dut. Bai, bueno, hori gero azalduko dut nahi ba ez zue. Hau izan zen, lehengo gunean Bilbao Night maratoian. Honik itzegin nahi nuen kanpoko eraginak paisaia, ez da? Baina, bueno, ez dakit luzatuko nazen, bai, jarraituko dut. Eta, bueno, pues, 13.000 korrikalari eta Bilboko udalak babestutako ekimen baten, ez dut demagogia ekin nahi, baina, bueno, hau eta water. Orduan, bueno, poema baten zati bat, Arestik idatzi zuen Bilbaoko kaleak, eta amaieran esaten zuen. Kaleak, kale motza, kaleak hemendik, hortik, handik edo nundik. Gorbeiara joateko gutizia sortzen zait barrenean bertan organizatzeko euskararen salbazioa. Baina hemen geratzen naiz, kale arte honetan, milagro baten zain, egunero bizarrak entzeari usteko nahikoa kurajerik ez baitut. Beaz, Aresti Bilbon gelditzen da, bai, tentatuta dago, hori dino, Gorbeiara joateko eta han salbatzeko euskera, hemen gelditzen dala. Eta biziko balitz, zure zenidezko petero ura kalituko zuen, osea, duda barik ez da, Bilboko euskaldunen artean 60ko 50ko hamarkadan, ez gaur egun, euskararekin, denok egiten dugun euskara honekin, bai, hori da Arestiren autua. Baina gaur egun zer da Gorbeia? Gorbeia da Jardines kalean dagoen frankizia jatetxe baten izena, non metrea Errumania arradan, datu objektibo moduan, eta zerbitzariak Hegoamerikarrak, eta hori da datu objektibua, ez dakit inoiz hartu zareten, ez da? Eta menua eta karteleria guztia ingelesez eta gazteleraz dagoen. Baina hori gertatzen da, hori da Bilbo, gaur egun, eta hori da Aldezarrez da. Geure buruari galdetu beharko genioke, euskerari dagokionez paisaian, Aldezarrean adibidez, nik Aldezarra oso ondo ezagutzen dut. Azken 20 urteotan, paisaia zertan aldatu da. Euskerak irabazi ditu tokiak?
nik esango nuke zetz, nik esango nuke atzera indula. Ingelesak azken 3 urteotan zenbat toki irabazi du? Izugarri, presentzia. Nola jantzi duen alde zarra. Eta euskera, bai, ez. Orduan, hori importantea da, ze hori ere bada eragina, eta gugan eragiten du. Eta orduan, bueno, motibatu egiten gaitu, euskeraz egitera, ez egitera, bai. Eta horregatik sartu nahi nuen ni bilingual ingelesa be bai. Funtzionalki gu ez gara ingelesak. Hemen Bilbon, Euskal Herrian oso jende gutxi. Dak ingelesez, ondo edo ez ondo. Baina ere ingelesa irabazten ari da espazio soziala eta espazio simbolikoa izugarria. Ni neuri ez zaite gaizki iruditzen, baina ardura dit zein den euskararen tokia horretan. Bai, ez dugula aurrera egin, eta hori oso kezkagarria da. Eta karo, bidelariak bidali nahi ditugu mundura, aldezarrean, pum, Sputnikak balira bezala, baina ez dakizelan izan, paisaia abegikor bat, edo askoz abegikorragoa izan liteke. Horan, bueno, guk horregatik nahi izan gendun ebe ingelesez aritu, hor badago anekdota bat, 3 lagun, Ibai Castro, Mikel Arredondo ekako ondo ezagutzen duzu, joan ginen ara, ingelesez jardun genuen, hasi eta buka, eta inork etzuen susmatu gu euskaldunak izan alginela, ingeles txat, bueno, kanpotar txat hartu gintuzten, ingeles egin genuen guztian, eta hori gertatu zen, non eta jardinezen aldezarreko bihotzean. Beaz, azkenian sentitzen zara, pues, Ramblaseko bizilagunak bezala, edo Donostiako aldezarreko bizilagunak bezala. Oiek, gero eta gehiago aldarrikatzen nahi direla, nolabait, ja, kanpotarra direla, ez da? Bueno, gauza bera. Eta amaitzeko, hemen loreak eta biok bat egiten dugu, baina lorea gertzen da, ez da? Desegin ahala gara, bai, berreskuratzen dut loreak, eta batez ere loreak korrikaren manifestu zoragarri hartan plazatutako ideiak, kontua da egitea egiten duguna gara, ez da? Eta plazaren erdira etortzea, hori da Etxeparek. Aldarrikatuzuna, gure lehen liburuan, azken 2 bertzotan, Sautrela eta kontraplaza, hori izaten zuen, jalgiadi, bueno, izan da, jalgiadi plazara, hori da, liatu naiz. Etxeparek, etzien eskatzen hiritarrei euskeraz egiteko, zergatik? Pues guztia zien euskaldunak, eta gainera gehienak elebakarrak, ez da? Baina ja politizatzen nahi izan hauzia. Eta kasu hartan, nahizuna zan, euskera hilo behar zan, errenazimendu hartan, bueno, pues hor ja hizkuntza batzuk estandarizatzen nahi ziren, eta ja imprentaekin, bueno, karro batera hilo behar zala, bai, kasu hartan, liburuak, bai. Orduan, gu plazara etorri, eta ekin, bai, hori sarrik esaten du, sarri hona indiak moroa gara belaino artean esaten du, ez gara moroak euskaldunak ere ez, ezer ez garelako erabaki dezakegu zer nahi dugun izan eta zer nahi dugun egin. Ez gara ezer egin arte, ez gara ezer egin arte. Loreak be esaten du, kontua da egiten duguna gara, oso antzekoa da. Eta Judith Butler sartzen du beste ideia hori, desere ikitzea, bai, behaz, desegin ahala gara. Hori izango litzateke pixka bat ideia, ez da? Ekitea, horrela eragitea, eta eragiten, eta gure eragina positiboa baldin bada, eta kontzientea baldin bada, motivatuko dugu. Eta hori da pixka bat esateko nakana.